Bale, oso ondo. Harremanak ere, lagunekin harremanak ere garrantzitsuak dira, ez bakarrik ikastea, ez? Nik uste dugu taldean denbora nahiko dugula ikastolak etxerako lanak ez egiteko eta ikasteko, eta gero kanpoan daukagun denbora izan behar dela familiarekin egoteko edo kanpoko aktibitateak. Bale, oso ondo. Gure ustez, hemen ikasi behar dugu beharrezkoa bizitzeko. Gero egiten dugu sujeto predikado, hiatos, eta hori eta ematen dute andereñoak etxerako lanak. Bale, zuk eduki horiek ez dituzu beharrezkotzat jotzen? Nani? Zer gustatuko litzaizuke ikastea? Eman iritzi bat. Zei? Ingenieria. Baina klasea, ikusita hori ez sujeto predikadua hori... Zer beste gauza bat edo? Jartuko dugu orden berbera, orain, Aizearen taldean, zer arrazoi ematen dituzu zuen? Etxerako lanen aldego uste du klasean egindakoa etxean landu behar dugula pizkatxo bat, eta denbora gutxi egotea egunero. Eta ere pentsatzen dugu etxerako lanak ondo daudela ardurak hartzeko eta rutina bat edukiteko. Baina ez egotea arratsalde osoaz ere kalera joan behar gara lagunekin eta familiarekin ondo pasatzeko. Bale, Aizea besterik? Ez dakizu? Lan ohitura, lan errutina, Ane? Izarro esan duena rutina bat eduki behar dugula egia da, ze guk etxean, gure aita eta ama, beraiek ere gauzak egiten dut etxean, adibidez, arropa garbitzea, ondo ipintzea, eta guk ere eduki behar dugu errutina bat, ze guk handiak izango garenean, eduki behar dugu erritmo bida bat, obserbat. Eta emandakoa klasean gure eguneroko bizitzan batzutan erabilia dugula. Hori da, oso ondo, hori da, ez? Praktikoki ere ikus dezakegu gauza batzuk badaude, bai. Aimarren taldea, arrazo. Gure nintzako ez da etxerako lanak eramatea, ze gure ikasteko ordua amaitu da eta gure denbora libre hasi da eta nahi dugu deskantzatu eta hori, baina etxerako lanak daukagu eta beti daukagu etxerako lanak. Ere ez da honaz, etxerako lanak asko badaukagu, ere estresatzen gara eta ordurik jartzen gara eta gero egiten dugu txartu. Esaten dute. Más fuerte. Eta esaten duten batzuetan ez da ona zeren aktibitate extraeskolarre igual asko daukagulako eta gero joaten bagara etxerako lanak egin gabe bronka daukagu ordua. Ez da fuerte. Eta gero aia ez da berbera. Eta gero zigorra daukagu. Eta ere etxerako lanak zigortzen gaituzte eta adibidez motxilan pizu asko da baramagu eta batzuetan adibidez ikastera atortzen garenean ordenagailu eta hori akartzen dugunean ordenagailua pizu bat eramaten du eta gero kadernoak eta dana Eta ere, arkitzen zen duen mezanak daukagu partikularrak ingelesekoak, gero saskibaloia futbola eta etzera ailegatzen gara eta ez dugu denborak etzerako lanak egiteko. Eta gero ailegatzen gara klasera eta bronka botatzen dugu. Ostiralean ailegatzen zara etxera etxeko lanekin pilo bat eta zuraitak ematen dizute bidai bat. Eta kromokarekin ez badago wifi, hor ezin duzu lanak eta geratzen zara hor Nerea nikan eri erantzun nahi diot.